zenbaki hamartarrak ikusiko ditugu eta nola adierazten diren zatiki moduan. Lehenengoz, zenbaki hamartarrak hartuko ditugu. Zenbaki hamartarren itxura honelakoa da, ezta? Hau da, koma bat daukatu. Eta komaren aurreko zatia da zati osoa. Eta komaren ostekoa da zati hamartarra. Kasu honetan, komaren aurreko zifrak adierazten dute, esaterako 5 adierazten du zenbat unitate daukagun. 6 da zenbat hamarreko, 3 zenbat ehuneko, 7 dira milako, eta 4 10.000. Eta komaren ostekoa hemen daukagu hamartarrak, hau da, 2 izango dira, 2 hamarren, 8 eunen, 6 milaren. Batzutan, interesatzen zaigu, adieraztea zenbaki hamartar bat zatiki moduan, ezta? Eta, kasu horretan orduan, ikusiko dugu zelan jokatu. Demakun daukagula lehenengo zenbaki hamartar hau 0,28. Orduan, lehenengoz eta behin, badakigu edozein zenbakiak adierazi aldugula zatiki moduan, zatituz, zati bat. Zati bat adierazten badugu, ez dugu balioa aldatzen, eta baliokideak dira adierazpen bi hauek. Orduan, jarraian, badaukagu zatikieran, baina zatikietan ez dira mantentzen zenbaki hamartarrak. Orduan, nola lortu zenbaki hamartarra ez dana? Biderkatu behar dugu, bider, bat jarraituta zeroekin. Zenbat zero gehitu behar duten? Hemen zenbat zifra daukadan zenbatuta. 28 bi zifra daukanez, orduan bi zero gehitu behar dut. Hau da, bider 100 egin behar dut. Hori, goiko partean, biderkatzen badut, goiko partean mantentzeko balio berbera, berdin, jokatu behar dut, hau da, bider 100. Orduan, zein da emaitza? 0,28 bider 100 da 28. Eta bat bider 100. Baina kasu honetan, simplifikatu daiteke zatiki hau, ezta? Orduan, zein zenbakirekin zatitu beharko dut? ZKH bilatuta, badakit, zenbaki bi hauek zatitu daitekela zati lau. Eta orduan, zati lau eta zati lau egiten badut, 28 zati lau bada 7 eta 100 zati lau da 25. Orduan, badakit 0,28 dala 7 zati 25en baliokidea, baina badaukat adierazita zatiki moduan. Beste kasu batzuetan, hemen hamartarren aldean, zati hamartarran bakarrik daukat zifra bat. Orduan, hartuko dut 0,3, lehenengoz adieraziko dut zati bat, eta hau biderkatu behar dut bider bat eta bakarrik 0 bat. Zenbaki hamartarrean, zati hamartarrean bakarrik zifra bat daukadanez, hemen bakarrik 0 bat gehitu behar dut. Orduan, geratzen zait 0,3 bider 10 bada 3, eta bat bider 10. Eta ezin dene simplifikatu, badaukat adierazita behar genuen moduan. Jarraian, hemen daukagu, komentatzeko edo, zein kasutan izan daiteke praktikoa orduan aldaketa egitea. Demagun, gehiketa bat egin behar dodala, edo zein eragiketa egin behar dodala, eta parte hartzen duten zenbakiak daude era desberdinean adierazita. Orduan, bi aukera daukat. Edo, 2 zati 5 egiten dut zatiketa, eta horrela zenbaki hamartar bihurtu aldut, eta orduan ja eragiketa egin hamartarren artean, edo, egingo dut, kasu honetan, lehen komentatu duguna. Orduan, 0,15 adieraziko dut zatiki moduan. Esan dugu, zenbat zifra daukagun zati hamartarrean, kasu honetan 2 zifra, orduan jarri behar dut bider bat eta jarraian 2 0. 2 zifra hamartar, 2 0. Eta hemen beko partean berdin. Orduan,
geratzen zaigun zatikia da 35 zati ehun. Kasu honetan, zenbaki biak zatitu ditzaket zati 5, eta 5en multiploak dira biak, orduan 35 zati 5 da 7, eta 100 zati 5 da 20. Orduan, badakit 0,25 adierazi aldo dala 7 zati 20. Eta orain ja, egin dezaket eraiketa, errez, bi zatikien arteko batuketa dauko. Orduan, 20 5en multiploa denez, jarri aldot, zatiki bietan, 20 izendatzaile, eta orain, lehenengo zatikia mantentzen da, baina, bigarrena, adieraziko dut, 2 5en bere zatiki baliokide moduan, eta orduan, 20 zati 5 egiten badut, emaitza da lau. Hau da, 5 bider lau izango da 20, orduan, 2 bider lau kalkulatu behar dut, eta hori da 8. Errepikatuko dut. 20 zati 5 da lau. Orduan, 2 hau bider lau biderkatu behar dut. Orain ja, egiten dut. Batuketa 7 gehi 8 da 15. Zati 20. Eta hori izango litzateke emaitza, baina simplifikatu daitekenez egingo dut. Zati 3, zati 5, eta zati 5. 15 zati 5 da 3, eta 20 zati 5 da lau. Eta hori izango litzateke erantzuna. Erantzuna utzi aldut horrela, edo nahi badut, era desimalean be, era markarrean be, adierazi aldut, eginda 3 zati lau. Hori da 0,75. Bietan ondo dago.